Orokorrean, nik uste dut ikastoletan ikaslearen garapen evolutiboari egokitzen zaion hezkuntza eskaintza oso eta koherente bat egiten dela. Era beren helburu garbi batekin, eta helburua bada garapen integral bat sustatzea, ez? Ongizate fisiko emozional horren oreka bat izatea eta alde neurrian ere erritmo ezberdin horietara egokitzea. Nik uste dut, bere hortan ere, autonomia sustatzen dela eta ikasteko era aktibo batzuk ere eskaintzen direla bertan. Etapen arteko lotura ikastolen hezkuntza proiektuaren ardatz nagusietako bat da. Etapa bakoitza jarraipen bezala diseinatzen da, aurrekoaren jarraipen bezala ikasleen nahiak eta beharrak aztertuz eta koordinazioa bermatuz. Eta guzti horietan metodologia berritzaileak aplikatzen ditugu. Hori da, nik uste dut, etapa bakoitzak bestearen sostengu egiten du, eta era horretan gertatzen dena da, edo gertatzen nahiko genukena behintzat bada, pertsona horren garapen natural, bai, eta aberats bat izatea.